Egia esan da, aitortu behar dut, asko kostatzen egula Puigdemoni elkarrizketa egitea. Bi urte daramatza presidente karguan. Eta hau da, bigarrena ematen dion Euskal Herriko medio batei. Beti harrigarria intzait, nola behar izan duen horremeste denbora Euskal Herriko medio batei emateko elkarrizketa bat, kontutan hartuta Euskal Herrian ze babes izan duen Kataluniako prozesua. Kataluniatik kanpo babesik handiena eta jendetsuena eta manifestazio handienak Euskal Herrian eman baitira. Baina horrela da, behar gaina kazetari da. Eta harrigarria kazetari izan da ezukitzea ikuspegi hori elkarrizketa emateko orduan, ez? Bueno, Waterloo ingen nuen elkarrizketa, behar daukalakoan Republikaren etxea. Waterloo oso herri txikia da eta ez dauka kale bizitzarik. Asko kostatzitzaidan kafetegi bat topatzea edo jendea topatzea galdetzeko tasisan hartu ziteken edo nuneoten ziteken kale uraz. Abogatuaren kalean daulako etxe hori. Gero etxean sartzeko orduan, etxe ikusi duzue, ez dut eskorriteko ikusi duzue judi askotan, lehen deitzi mozo batek irikitzen du etxea eta gero harrera iten du Matamala, bere inguruan beti azaltzen den bizartxuri gizon hori. Horrek harrera egiten du, eta, bueno, da etxe bipisotako etxe bat, nion nintzen gela da, egon gela handi bat, dauzka zilei batzuk eta sofa batzuk eseritzeko, eta gero dauka beste izkin baten, mai bat, gari baten, Kataluniako erbesteko gobernuaren maia zena. Torra presidentea kargo hartu bitarten, indarrean alamoduzko gobernu bat egon zen Waterloon eta hor biltzen ziren Puigdemont presidentea eta berarekin batera Waterloon ez, baina bai Brusela zen edo bestela Lobainan ere zeuden kontseilariak hor bildu iten ziren. Itxeron gela hortan egon nintzen, dalako baten jetxi zen, elkarrizketa egin genuen. Elkarrizketari manbia ikusi duzue paperezko bertsioan, ez dut asko paperezkoan da webgunean, ez dut asko azalduko, indarrean ikusi nuen oso sendoa bere ideatan, konstiente da zaila daukatela aurrera itea, eta daukatela alde batetik aurrean estatu bat oso indartsua dena, eta bere tresna guztiak erabilituna Kataluniako autodeterminazioa eragozteko, independentzia eragozteko, baita ere galdeketa bat eragozteko, eta gero beste aldean daukatelako, ez daukatelako oraindik Europaren babes nahikoa prozesua martxan jartzeko, edo jarritako prozesuari babesa emateko Europan, ez. Berak bere izten du konozimendua eta errekonozimendua, berak izaten du Europak errekonozimendua emateko lehen daizik konozimendua inberdula, eta horrein fase horretan dauden, ez. Pozik dago alde batetik, eta uste du oso balio hona dela gatazka Europako agendan jarri izana, konparatuta izaten du berak horrein dela urte batzutako egoerarekin, Katalunia ezaguna zen turismoaren gatik eta Barsaren gatik, eta horrein da ezaguna turismoaren gatik, Barsaren gatik, eta baita ere gatazka politikoa dalako, Europak alako baten konpontzen laundu edo behartu beharko lukena. Eta bera hortan, oso ilusionatuta dago, bera konstiente da, eta ala esaten du gainera, eta modu arro batez esaten du Europan azkeneko urte hauetan eman diren mobilizazio handienak Katalunian eman direla. Kausa jakin baten alde emandakoa Katalunian eman direla. Baina eraan dauka ikusten du, zailtasun handia dauzkala prozesuak. Oso eskertuta dago herritarrek emandako babes guztiarekin, oso kezkatuta batasun falta dalako independentzia zaleen familian, eta oso eszeptiko eta oso zinezkaitz Espainiatik iritsi litekenarekin. Uste du garai baten estatuak erabiltzuela Rajoy indarraren bidez eta porraren bidez independentismoa makurrarazteko, eta orain uste du estatuaren estrategia dela Sánchezen irrifarraren bidez hori lortzea. Era berean, konstientea da, 1.47-arekin oso egoera kritikoan daula, goraka begira jarrita, falta zezkio 3-4 punto 1.51 botoen 1.51 izateko, eta horrekin Europan uste du ate txiki batzuk iriki litezkela, jakinda ate handiak irikitzeko gutxienez 1.55 edo 3 jauki beharko lukela, baina hori berean bera behituta falta zezkio 3 puntu bakarri dauzka sobran gehiengoa galtzeko parlamentuan, eta konstiente da, jakitundak parlamentuan gehiengoa galduta oposizioa pasako litzekela independentzia zaletasuna, eta gobernuan ez balin badaude, eta parlamentuan nahi dituzten legeak izi badituzte onartu, asko galduko luketela. Ja ez lirake izango Errepublikako presidentea edo Kataluniako presidentea, izango litzeko posizio burua, eta horrekin bat profesoak bi arazo handi izango lituzke, alde batetik galduko lukera indarra Katalunian gehiengora pasata, eta gero Europaren txat, Europaren aurrean, Europako diplomazien aurrean, izango litzateke, izango lirateke oposizioko buruak. Lehen esan dudan bezala, kezka badauka
batasun falta daulako azkeneko hileta hauetan independentzia zaleen artean, berak ikusten du Espainiako estatuaren estrategia atxiloketak eta erbestearen eta epaiketaren bidetik independentzia zaletasuna zatikatzea dela. Berak esaten du lan handia egiten nahi dela hori gerta ez dadin, baina ora berean ematen du biso bat, zatiketa areagotzeko edo zatiketa babesteko jarrera daukatenak bere gain hartu beharko dutela zatiketa horren ondoria. Ondo ikusi nuen, optimista ikusi nuen, animatuta, oso eskertuta herritarrekin, jende asko mugitzen ari delako Katalunian, etengabeko ekitaldia du dela Katalunian, afari horiak, horrein dela utzi menditan ibili dira, bueno, beak konstiente da, eta ikusten du garbi, herritar asko eta asko da dela horrein diko aktibo, uste du jende hori dela nekatuko, ez dela joango jetxierari jendearen babesean, bestaldetik gogoratzen du abenduaren 21ko hauteskundetan Rajoyk forzatu zituen, behartu zituen hauteskunde horietan 2 milioi eta 1 mila boto lortzen zituztela eta horrekin pozik dago. Bera seguro dago, Katalunia lortuko duela Europako babesarekin, lortuko duela baten bozketa legal bat, adostu bat itea, Europako guarrasolaren azpian, eta uste du hori gertatuko balitz baiezkoak, alegia, independentziaren aldeko botuak iraziko dutela.